Luken, Julia eta Manu, ongi etorri, arratsaldeon. Bestak beste jende asko egondalako eskuartean daukadan disko hau noiz kaleratuko zain esan dezakegu. Gaur aurkeztu duzue, gaur bertan aurkeztu duzue, zuen bigarren lana dana. Luken sekulako arrakasta izan zenutelako lehenengo lanarekin. Jende egongo esan zain, ez da, bigarrenerako? Bai, zaiken dena getienek igual gu ginen, porque denbo asko da grabo genula baita ere, eta, bueno, azkenian atzatzen, da, ez da egit, zeuke gogo eukitzezu, eta jendiare gozeon, da, bueno, a ber, ze itxura hartzen, nahi. Bueno, 2015 daukazue kaleratzen duzue Bat izeneko diskoa, Julia, eta apurtxuet berba egin du, segundo baten. Ez dago zure esku, disko bat egiten duzunean, ze harrera izango duen. Lan bat eginda dago. Zuen ideia bat, disko baten eginda dago. Iritsi daiteke edo ez. Eta zuen lana iritsi egiten da. Sekulako harrera dauka, publikoaren gran, kritikaren gan, urte zoruak bizi izan dituzuelako urte gitxi, baina urte zoruek eta lan askorekin. Julia, zelan bizitzen da hori dana? Hombre, lehenengo eta nik uste sorpresa handi bat bezala, ez da? Ze guk azkenian lehenengo lan hori nik uste gehien bat guretzatik genula, jendiantzat baino. Eta hori inoiz ez dakizu nola reakzionako jendiak, igual pila gustatzeo, igual kriston txarra iritzeo, orduan. Hori, baina hori guretzat sorpresa handia izan zen, eukizun harrera, zuk esan dezun bezala. Eta gorita gero egon danare, ez genuen inundik inoa espero, orduan, claro, ez dakit nola esan, hori, moin dela, noizatea, no? Moin dela bi urte? Bi urte, bai. Bi urte. Orduan, gara, bi urte hauek oso intentsuak izan dira, ez? Eta aurretiz prestatu barik joan dira plan guztiak. Bai, guztiz. Esaten gabiltzelako disko bate plazaratzen duzue, arrakasta lortzen du, estatu mailan kontzertu eta bira eta jaialdi oso esanguratsuetan ez zuen musika, zuen presentzia eskatzen da, daukazuen gaztetasunarekin, bai. Agian bizitzeko bestera batera hartzen dalako gaztia izati, bai, Manu, ondo pasatzeko, benga, irauten duen bitartien edo auskalo zelan bizi, baina sekulako, bai, zeuek esan da, zeuen hitzak, bueno, flipatuta geratzen gara momentu baten ze ari dan gertatzen. Bai, eta gaina, kostau zaigu pixkat asimilatzea, gertatu zaigun dana, igual oain egia pixkat, bigarren diskua erten aurretik, oain hartu du jau pixkat, kontura hugea ze pasadan, da zenbat lekuta iritsi gehan, ez? Dana indeu, nola, hain bapatien etorri izan dana, dana inertzi zindeu, baina oain egia konturatzen da, oain egia sentitzen baita ere pixkat igual bigarren diskokiko dakagun presillo hori, ez? Pixkat igual aberse harrera ukiko, no ez? Baina, bueno. Egon da presiba, suposatzen dut baietz. Egon da presiba, 3 taldekide zaudete hemen, 5 pertsonek osatzen duzu Rural Zombies taldie. Egon da presio hori, suposatzen dut, Manu. Bai, saia hugea pixkat presio hori albo batea uzten, ez? Baina, bai, grabaten egin mitartian, da sentitzen genuen geure gain, inorrek etzun ezer esaten, baina sentitzen genuen geure gain presio hori edo lan txukun batiteko presio puntu hori. Igual autoexigentzi puntu basan baita ere, baina kanpotik begiradak gure gainen zaudela notatzen genuen. Julia, sentitzezu? Azkenien ahotsa zara, ahotsa adierazgarria, nik uste talderen arrakastetako bat zeu zarala, ahotsa, letrak, bueno, bai, ematen duzun itxur hori, zure gaztetasuna gauza asko eskaintzen dizkiozu taldeari bai, sentitzezu hori? Hombre, ez, baina baino izan dezula, igual. Ez, nik uste, azkenean, igual, bai jendiak lehenengo eta behin ikusteuna, o lehenengo eta behin aitzeunean, igual gehiago fijaulik ez zuk esan dezun hortan, ez? Baina azkenean taldia pertsona danagea eta asko antzematea, nik uste gainak gure taldian batez bakoitzak aportatzeuna. Orduan, igual gehiago gauza interno bat, barruko gauza bat izan dare, nik uste igual, naizta igual begila lehenengoa ez zaizu juten da ez tezu pentsatzen atzian daulan guztia, baina nik uste, seguru, ite duguna ez zala berdina izango, beste batzuk izango ginean, ez eozein, orduan ez dakitzen bateaneko desberdintasuna markatzen horrek. Zer desberdintasunak bigarren diskorrek, hirurontzat galdera? Lehenengoa, apurtxu bet zeuek kaleratzen duzuelako, zeuen musika da, zeuen estiloa da, erakutsi nahi duzu ezer egiten duzuen, esan da bakoitzan ondit atorren, geure etxetik atoz, Rural Zombies gara, hau egiten dugu. Orain, bigarrenerako, Luken,
zainduagoa da, ekoizle bat daukazue atzien, begira egon zarete, suposatzen dut, detaile guzti begira egon zaretela inguen. Ba, baina lehenengoan egia detaileak eta ere asko zaindu nahi izan genituen, eta gero bigarrengoa pasadana, lehenengo diskoa eta genunetik bigarrenak grabatzako eta denbora asko pasau da. Bakarrikan, karo, talde barruan dinamika sortzea, kantu berria sortzea, baina zuzenekoan ez dira plasmatzen da gero batian, denbora hortan pasau dana, disko berrian zure soinuakin espresatzezu. Eta, karo, bi urtean gauza asko pasau lehizke, eta horren sonidua guguain adibidez pixkat gordina bain deu, pixkat purua bezala ez hain beste efektokin, da, bueno, ez dakit, pixkat da taldean evoluzioa, ez. Denbora pasatzen di joan bezala, gure nahiak aldatzen jutea, eta hola xertetzen jo. Segurazki hori da gainera, apurtxu eta hau oso gaztiek zarie, hasi berriez, ez zaretelako hasi berriak, baina 10 urte barru egon zaitezkete hemen, eta 15 urte barru bai. Nahi dut esan, bidea luzea izan daiteke, edo ez, auskalo, bizitzak leku askotatik eramaten duelako. Baina, egin beharko zaio kasu bai sentitzen duzuenari sortzerak orduen. Bai. Ez aspertzeko? Egiteko sinisten duzuena? Nik uste bai, ez azkenean benetako, osanet, zehose iriste zaizunean eozein musikala nik uste egi bat egon berdula horren atzian, ez? Eta gure kasuan da, gustatze zaigulako ite deula, basikoki. Orduan, nik uste presio hori gabe jokatziak ona hundila iteigula, ez azkenean, ez dakau, ona da baita ere ez diala ez dakizein atzian dakau igual baten bat eukileikeula esaten ez, hau ino bestien ez. Nik uste gure puntu fuertetako bat, eta nik uste baita ere talde askona, eta funtzionatzen duen talde askona hori dela. Nahi duen aitea, ze lehenengo eta behin zuri guztau bertaizu, eta gero publikoai. Beti da ondo gustatzea, baina nire ustez lehenengo geuretzatin berdeu eta gero bestiantzat. Bestela etzun funtzionauko. Guri gustatziaz gehiago preokupatzea jendei gustatziaz, baina noski nahi deula jendei gustatzea, baina lehenbizi guri betetze egun zerbait itia da, lehenengo helburua. Eta horrein guztatua. Komunikazio handia, zegoen artean, 5 teko talde bat kudeatzea, zaila hau da, 4 kudeatzea baino, 3 kudeatzea baino, 2 kudeatzea baino. Zer egiten duzu adinagatik ikasten zabiltzie bai, Rural Zombies entzun da, bidaiak egiten dituzuelako, kontzertuak urrutien ematen dituzue, kontzertu asko ematen dituzue, eta gainera gogoeta egin behar da, aurrera begira zelako musika egin, bakoitzak aportatu eta bar nola antolatzen daudana. Zaila da, eta WhatsApp bidez asko, telefono bidez, baina bai, saiatzea, bueno, moldatzea, zaila da egia esan, baina... Oaindik ez geha zi Skype ezen saiatzen, oaindik barrera hori ez teu pasa, baina... Baina, bueno, planteo laike hori ere. Kanpuen bizitzen zabiltz? Ni bai, ni Bartzelonan bizi nahi zoain, haren ikastet, ja 3. urtea da, orduan, nik uste guain arte moldau bagea, ondo segitzen, nahi beste urte bete falta zaitu, así que guain arte bintzat, mendikan aurrea, gehatzen zaiten denboa hori behintzat ondo moldauko gala nik uste. Bigarren diskoaren titulua be apurtxu bete keinua dalako, ez da? Mugitzen zaren lekutatik? Bai, bueno, nahi genuen disko hau asko, diskonen sortze prozesua eta dinamika asko markadu nik uste distantziak. Ze azkenian distantzian zaudenean gauzak era desberdin batea jokatzezu, era desberdin batea planteatzeitzuzu gauzak ez. Eta nik uste hori enfokia asko aldaudula baita ere distantzi horrek eta horrek suposau ditun gora berak. Orduan, nahi genuen erabatea edo bestea diskoan esentzia o arrazoi nagusitako bat papelian jarri edo ez dakit nola esan. Orduan, izena botatzeak orduan hori pentsau genuen polita izango zela, igual etxetikan ni aurreko urtean bizi nintzen ospital bat zeon lekuan, eta kalian izenak nintzen inoiz akordatzen da orduan, ospitalan kalia hotzeiten nion. Eta orduan, etxetikan areaino, pixkat. Etxetik, metafora edo. Kaleraino, eta zuzenean. bitartien dauen hori guztia diskoan bildutan. Hori da. Lehenengo diskoat kaleratzen danien, hain gaztiek izen da, eta arrakasta lortuta ezin dalako utzi dana. Hala, listo! Hemetik bizeko nahi. Jarraitu behar duzu ikasten, jarraitu behar duzu zuen dinamikarekin, baina izan daiteke lortu duzuena lortuta Luken, Manu, Julia Irrontzat, helburua hau? Helburua hau da? Gaur egun? Helburua zatezunean zena ezu esan. Etorkizunera behira, taldearekin jarraitu, taldetik bizi, taldea. Nik gehiago enfokatzet
gaur egun etortze zaiuna disfrutau, porque bihar ezin dezuean ze etorrikoan zai. Orduan, oain autokatze bat zaiu, hauin, aldeuna disfrutau, oain taldiak emateunakin. Eta, porque, hombre, gero aurra behira segitze bau, segiko du disfrutatzen, aurra behira bukatze ba, bintzat, disfrutauta gau da, ez, baina... Bai, nik uste helburu bat baino gehiago amets badala, nahiko genuke, ontatik bizi eta ez dakit beste leku batuta iritsi eta mundu mailan ibili eta esatika ez. Baina nik uste hori gehiago dela amets bat, helburu bat baino, baina bueno, guk aurrean jarraitu du, pixkanaka. Bai, ze askotan olako helburu bat jartzen zunean igual itxutu itezea zeure, ez da? Horretik gu... Bai, frustrazioak egitxe. Hori da, eta ez da ona, askotan bai pentsaut deulao, eta hau, da igual asko pentsau gehiagi hortan, eta gero joia edo ez balin bada erte. Bai, profesio batzutan amestu hobeto da. Horregaitik, eta orduan saiatzen deuna da egunean eguneko aiten eta gaur diskoa teatzea, bihar ez dakitze pasakoan, eta etzi, zeine jakin, ez? Bueno, diskoa kaleratu duzue, ikusi beharko zeharrera, baina behintzat aurkezpenien, kazetariak eta hurbildu dira, Rural Zombiesek disko barria dakarrela albistea dalako, 11 kanta, bigarren lan honetan. Luken hasi da zozer rezaten, apurtxu bet ezain betie lehenengo disko oso politzea bebai, bigarrena bebai. Dantzagarri doinu, dantzagarri horiekin jarraitzen dugulako entzuten gabiltza apurtxu bet, baina beste presentzia bat, beste... Bai, nik uste baita talde danak esateuen gauza dela, erdera esatean, un sonido más maduro, ez? Heldu hau, ez egia da, normalian hori esatea, ez? Lan bigarrenakin, hirugarrenakin. Danak igual esateu, Bai, da nik uste talde danan erantzuna, ez? Askoz, bai, baina egi bate bada hortan, ze azken finean urtiak eta ite dituzun kontzertuanak eta ez di alperrikan gertatzen. Orduan, bai, nik uste hori lehenengo lana azken batean gune genuna izan zen, noski, baina bai izan zen gehiago ez esperimentuat, baina gauz asko lehenengo aldia izan zen hor proba hau genituna. Orduan, lehenengo saiakera bat zen, ez gune genunea gerturatzeko. Eta oain bat denbora hontan geldiu ganean pixka reflexionatzea eta hor kontura hugea ze baitare denboa pasatzean enean gorputza beste zoz eskatzeizu. Beste jakintza batekin aukera. Hori da, gauza gehiago ikusten jutezea, ze gustatzeizun aukeratzen, zerrez, orduan nik uste hori da, gorputzak eskaudigu nahi deula eta bai aldaketa bat bai antzematea da, nik uste bai rockeroa da, ilunoa, guizaten segitze dugu, zena ez dugu hain ez gara ez dakiz egiten. Baina bai, nik uste hortako gorputza berra hori eskatzen eta hori erten zaigu azkenean. Egia da, atorne hastien izango ditugu disko barriarekin datoz, belako laukotien mungitik bebai, eta egia da, irakurtzen zunin beti, helduagoak dira diskonetan, noski oso gaztea zirielako eta urtiek pasala danontzat heldutzen eta ikasten guazelako, egia da etiketa hori. Zuen kasuan ere, nabaritzen darako, noski oso gaztea zizarete belako zeuek grises esate baterako, herrikidiek bebai, lagunek, suposatzen dut, ekoizlie enautekin grabatu duzue diskue, egin duzuelako, banatu duzuelako bere lana bebai, bitaldien artien. Manu izen handiak dira eta talde euskaldunak zarete. Bai. Olatu, gu ez dakit handia gehan, baina bai, olatu hortan kokatze geha, emateunez, da suerte bada, olako taldiak egotia baita ere, hemendikan, da arroz entitze geha, multzo hortan zailkatze guenian, ez? Zegoen artik gogoeta eta lagunak eta izango zarete, eta egiten diren harremanak eta... Bai, azkenean talde euskalduna beti elkartzeko joera dakau, ez dakit nun topatzea alin bazea, beste erabateko erlazioa da, klaro. Danak kasu honetan laguna ditugu, orduan, bai. Zerbait izango duzuelako, grises eta zuena, herri bardinetik aterata? Bueno, lehenengo eta behin bere bizkila dalako bateria grisesekoa. Hortik anazita, ja... Bai, eta gero dano laguna geha, zestuan azkenean dano bezatze elkar. A ber, lagunek ez bizkizek gara. Bai, nire anatza aparte. Bitu nik ikusita ditu alaten aiz konturetu, bitu? Bai. Gaina noiz oso situazio onak izan dira festivalen batean, eta
honei, normalian erdeaz, zu, grisaseko bateria, zea, Tani, Luken, esan baietz, eta hola zehozein, eta... Da, hola ibilik, igual bat etorri. Eta hola errua berean nahian izango, ez? Zu grisaseko bateria, bai, da. O, eskerrik asko, baketak laziskiazun aurreko batean, da. Bai, ez da... Ez, baina, Luken nolako hau zatako egia... Ni txarra naiz, Bai, txarra da, beti zateu, nie naiz. Baina ez du ezin izten batzuk, gero, Nerea nahi bizkila da, venga, garra jotzen duzea. Ez du, nerea nahi bizkila dela, mobila atea, argazkila erakutsi bideok azaltze gana, eta hori... Alere, ze kasualitatea hau dana? Enekien neupez? Zezuan ez da jende asko aukeratzeko orduan taldeak iteko. Horregaitz izan, bi talde hain arrakastatxu leku hain txikitik zer daukarriak. Zer rentzuten duzue? Zuen lokalien, edo ze pasatzen da? Bai, ez dakit, nik uste tabernako girua, Uztapide tabernako girua dela, eta danagan juntatzea... Droga berdina botatzea gue. Danak berdina entzute dugu, bueno, elkarren iturriak eta pasatzen jutegea elkarri, eta nik uste hor pixkat sortzea ambiente bat, ez, edo, bat, bai. Bueno, azkenien egiten duzuelako musika, ulertu, oso modernuek zereten taldiek direlako, gaur egunien entzuten dan musika, kanpotik datorkigun musika, igartzen da eraginak dituzuela, igartzen da musika entzuten duzuela, eta azkenien zuek gazti hauek nabaritzen dalako, belaunaldi aldaketa hau bai, oso zabalien hartzen duzuelako guztia. Dana dalako eragina, dana dalako normala, esango dugu, oso banatuta izan dugulako guk urte askotan, Euskal Herriku esana eta kanpoku esana. Hombre, nik uste baita ere hor teknologiak puntu garrantzitsua jokatzeula, ez da, azken finean, internetekin, Facebook, Instagram gauza bedanakin, behan askoz gertu dakazu. Zanet, YouTubeetik hasi da, zartezea eta urruna teatzaizu igual Sueziko talde bat, urruna da, karo, hain dela urte batzuk hori igual, bezintzan, diskoak erosi behar ziren, hori da. Hori da, bai, eta ez da nikoa, karo, hori puntu handia da, ez? Orduan, gaur nik uste barrera musikalak o kulturalak horretikan gutxitzen dihoa zela, ez? Eta baita ere, nik uste Euskal Herria horri zuk izan dezunetik, mentalidade itxila auki izan dugu zentzu hortan, bai oso talde honak auki ditugulako, baina igual variedade ez dakit, konkretu batekoak izan da batez ere, ez? Zazaiko testu ingururi jarraitzen zion pentsakera bat, bai, ez da bez mentalidade itxi bat zan, beste helburu bat. Hori da, bai. Euskeraz guzti egin daitekela erakutsi, eta gure belaunaldiak erakutsi nahi izan dugulako, guztia ikasi daiteke lan egin dezakego euskeraz, musika egin dezakego euskeraz. Eta lan oso beharrezkoa. Bestelako testu inguru batetik gentozelako. Bai, nik uste baietz, eta oso garrantzitsua izan dana, noski. Baina bai, nik uste hori garaiak aldau indiala eta hori izaten izuna. Guaina izea hemengo talde bat aitzen, da urrungoa berruzikoa eta... Zalantza badi, eta garaiak aldatu direnaren esan dugu talde batzun izenak, eta gaur egun Euskal Herrian egiten den musika bikaina bestak beste. Zelan antolatzen zarete, zuzenekuek zelakoek die, orain ikusiko dugulako muestra txiki bet etxekuek zaino ongo dielako ezauek entzuteko, baina 5 pertsona nola antolatzen zarete, nola egiten dituzue zuzenekoak? Bueno, ez dakit, oainin berdunak gure zuzeneko egin zer ikusik ez daka, así que hori ba. esklusiboa da, porque ez du askotan egiten, Bai, hemen erakusten dana bertsio akustikoak izaten dielako. Horretik, baina zuzeneko azkenian, ez dakit, taldekideak eta normalian Julia pixkat azkenian normala da Juliak zentratzeu taldian, atentzioa eta behan gan zentratzea, baina ez dakit, nik uste dinamikoa dela, ez? Pixkat baita ere guk lehenengo diskoak zuzenekoa kantuak eman genituen lehenengo diskokoa pixka gordinduta. Indar gehiago eukitzeko, porque pixka pentsatzen orduan gure zuzenekoa nik uste hori. Pixka gordina eala, ez? Sonido aldetik eta diskoak eta oso neurtuta daude, baina zuzenekotan ez dakit, nik uste manga gehiago eukitze deula, sonido aldetik. Bai, naturaltasuna mantendu nahi izan dugu betire. Azkenean diskoan errekurso asko ibiltzaituzu, gero zuzenekoan posible dianak ibiltzia, baino gero bestalde batetikan arriskua dakazu faltsuo behatzeko edo artifizialo, faltsuo ez artifizialo da hitza. Eta nik uste bat, nik uste gure pentsakera gehiago jotzeula zerbait naturala itea aldea, ez da? Bada bilatzen duzuen gauza bat, diskotik oso antzeko izati zuzeneko, Bueno, saiatzak behintzat ondo islatzen diskoko materiala zuzenekoan, baina nik uste rock formatu gehiago hartzeula zuzenekoan gure musikak.
ez dakit, gordina, saiatzak danak guk iten ez errez, bueno, badaude gauzak sampleauta eta baina ez ditugu gauza asko disparatzen dola gehiena gu jotakoa da, eta hala gustatzen zaigu, pixkat rock izaera hori mantentzia. Energia hori, sortzen den magia kontzertuetan be, azkenin hortik datorrelako, ez da? Bai, nik uste. Gero horrek importantia, grabatxakoan pixkat atzea botarazti du, porque bestela igual gurila eskeo, ingo genituen kapak eta mentalizauta bertzea. Gero zuzeneko ezin dianak eman, orduan hori kontuan eukitzea, zuzenekoan defendio berdala, baita ere estudioan pixkat errespetua emateizu ez. Segurazki bigarren diskonetan askoz presentia egon dana lehenenguen baino. Bai, askoz. Seguru. Bueno, entzungo duguna esan dakue, disko barriko kanta baten, moldaketa akustikoa hartu lekue, irukote mesedez. Rural Zombiesek gaur aurkeztu du, bigarren diskoa, From Home to Hospital Street, 11 kanta, besteak beste ospitalaren bidera eramango gaituzte, kantu honetan. Ze ondo, ze lujo, ahosa hon, gozatu asko.
Gonbidatuko zaitxuti barriro bueltatzen, errematatu egingo dugu elkarrizketie. Lekuen baliori, konpartitutako momentu ederren balioa. Zeri buruzko letrak eta kantuak idazten dituzun, Julia, letra berrizu dalako. Aurretik esan da, nagusitan nik zu izan nahi dudala, Izango nintzen, ni babeslari, Rural Zone, biztaldekue, pentsa. Bueno, inoiz ez da behandu. Hori, oraindik. Zeri buruzko letrak dira? Letrak? Bueno, ni normalean saiatzen naiz, ez zait gustatzen, igual bai baliatzen naiz historiaz o histori batetaz idazteko orduan, baina normalean ez dira literalki nahi o pertsonalki gertatutako gauzak, eta gero dira sentsazioak eta bai diskontan asko daula ies itian kontzeptu hori, ez da? Ze azken finean, hori lehen esan dizuten bezala, distantziak asko markaudun gauza bat izan da, eta igual nik baitaren nire lehenengo pertsonan ikusita ordua, bueno, danok pasa ditugu ordu asko bidaiatzen ez, baina nik azkenean bakarrik desberdina taldean itezunean da bakarrik itezunean, eta nik hori asko antzeman dut, eta ordu asko eta leku batetik bestea, eta azkenean leku danetan egon, baina inunez eta inorrekin ez, baiekin izan ezik eskerrak bestela, nik beti izan, bakarleria izango horregatik igual, ez, azkenean apoia handi bat talde bat eukitzea, eta talde baten parte izatea, orduan pixkat hortik handi joaz. Eta hori, eta nasketa hori, hemen oso akustikoan eta oso gozo entzun dugulako, baina diskoan badaukalako, indar bat badaukalako kantuak. Bai, hemen indeunan aldian diskoan, beti emate jo garrantzia base ritmikoai, bajuai, bateriai, eta bai, asko antzematea hori diskoan. Bateria hor dauela zigortute, zidazuelako jo, akustikoen ezarilako sartzen. Bai, hor dauz. Honenak bakarri gaude hemen. Hori da, bestelako indar bat dauka, naiz eta hori letren, gozotasun hori edo pentsatzeko ematen duten aukera horiek. Ja letrarekin jarraitu zaitu dalako eta oso ondo ulertzen da, baina esan dako, kotxien entzuten lehenengo kantua euskeraz etorri denien, esan dut, guau! Euskeraz, benetan. Gero lehenengo kantua da, intro gozo eder bat sortu duzu hor, nana abestian, keinu txiki bat. Suposatzen dut, lagunei, etxeari, sorterriari, danari. Bai, azken finean euskera gure ama hizkuntza da, ez da, orduan nahiz da inglesez kantatzean ez izan kontzienteki hartutako erabaki bat, azkenean hor asko jokatzeu, bai, parte handi batean lotxak, hasierako lotxak, jotzen hasi ginean nik izaten, herriko gaztetxean bakarrikan nahituko, nahi hodet inorrek ez ulertzia ez erre, ez? Pixkat mentalidade horrekin da hoi, bai indea, eta baita erreferente aldetikan baita ere kanpoko gauza askotan fijatzea, nahiz da hemengotan bai, nola ez. Baina bai, eta euskera ziteko erabakian baita ere oso naturalki irten zan kantu hau ingen unean, zuzenean gorputak euskeraz itia eskatze zigun. Eta alaxen genuen, eta gero hori diskusio txiki bat euki genuen, ze lehenengoa, azkena izan, kantua, azkenean erabaki genuen lehenengoa izatea. Sekulako sorpresa eman dit, kotxian sartu, bai, jakin barik, pixkat hori, sartu eta gainera esaldia, baldin horre mendikan, da inozu, enuen itxaroten hau, eta euskeraz ezin da ikusi ilunpian, da inozu, ze derra, eta amaitu zan oso laburtxu, da? Bai. Amaitu atzera bota barriro entzun, eta ze derra, ze intro ederra, eta esan datu, gero diskoak badakarrelako disko oso soinu aldetik esango nuke perfektue, dala? Bueno, izan dira horiek. Ze soinu ona? Bai. Eñautek lagundu dugu. Eñaut Gaztaina lan izan da hori, bai. Eñautekin grabau dugu, Griseseko Eñaut Gaztainagakin, bere estudioan. Eta egia esan, beha oso metikulosua da, oso asko fijatzea detailetan da beti laguntzeigu soinu politxo hori bilatzen. Soinu oso daukalako, gero bakoitzak bere estiloa bilatu beharko du, baina esaten gabiltzena, indie punto hau eta rollo gustatzen zaion jendeak gozatu egingo du asko, Rural Zone bizekin. Esan dako, zarra nahielez galderi euskerina hori zan, guk, beste batera ulertzen genituelako gauzek eta iruditzen zait, keinu ederra izan dela, gozatzeko moduko ebe bai. Gozatu asko emetit atorrena, Luken zer dator? Kontzertu Urte mordoska berria, bat. 2018 beteta, kontzertuz beteta.
Moin batzuk laizte oindik ezin ditugu esan, txarra hori da, hor gu danak botako genitunez, danak segiden. Hori da nadalako. Auto dazka, baina ezin dugu indikan zer esan nola, baina bueno, bai, batzu daude, Donostia Atletiketa presentauko dugu, utxondua, gero kanpoare bai. Eta ez dakit, ni uste udara potentia eukiko dula. Indikan, ez dakit, bai, motu xamarra izango da. Bueno, astindu beharko duzu, eta diskoaz gozatu be bai, zuzenekoetan eta ondo pasa, azkenin hori da, atera dugun mezuetako bat, momentua bizit ondo pasa? Bai, hori da, bai. Bortxe, Luken Etxebarria, Julia Urrega eta Manu Rodríguez plazer bat etorri izana, ezagutu gara, azkanien. Bale, ederto, sasoi esan, Hemetik aurrera etxaret eskapatuko, oza, gonbidatuko zaituztegu be bai.